Orbaizeta. Eskuak goian ditugula, eta kriskitinen laguntzaz, gure aurreko lagunari jarraituko diogu jauzi txikiekin. Musikaren erritmoan hiru urrats eman, eta hirugarren urratsean belauna ondo altxatuz. Doinua aldatzean, bikoteari begira jarri eta hiru aldiz bikotea ikutuko dugu tokatzen den gorputz atalarekin. Segidan, hasierako pausoarekin hasiko gara, erlojuaren aurkako norantzan. Zikloa sei aldiz errepikatuko dugu, ziklo bakoitzean, bikotearekin ukitzeko gorputz atal berri bat gehituz. Honako hurrenkeran. Lehenengo besoa. Bigarren oina. Hirugarren ukondoa. Laugarren belauna. Bosgarren sorbalda. Eta seigarren, azkenik, ipurdia. Animo eta ondo pasa!